Gaur Amabien bildu gara hemen, gaurkoan batzar nagusietako mahaia biltzen dalako, bertan hurrengo plenora doan gai ordena edo ezartzen da, eta jakin badakigulako gure gaia ez dagoela gai orden horretan. Horregatik gaurkoan bildu gara hemen, foru aldundiaren jauregian, aldundiari esateko ez lokartzeko, eta espero dugula hurrengo plenora gure gaia zerrenda horretan egotie. Uztaian ez dut eztabaidatuko, ze gaur bertan egon behar zen gai ordenan, eta gai ordenan ez da, horregatik hemen gagoz. Abuztuan ez dago plenorik, iraian pleno orokorra dago, politika pleno orokorra, beraz ez da pleno normala, eta aurrian plenoa dagoela, espero dugu gure gaia bertan egotie. Galdeketa inostien, galdeketaren emaitza eta ikerketa guztiek ona pasa genituelako, aldundiak badekulako epetxo bat espedientea osatzeko eta pasetako batzar nagusietara, batzar nagusiek bozkatu dezaten. Hemen dago gure gaia eta gure duguna esan da, hemetik urtetie, batzar nagusietara alik eta harinen eramatie, bertan bozkatu aliziteko eta gu topa handi bat egiteko. Batzar nagusietako alderdi guztiekin bilduta gagoz. Zorionez batzuk oso prest eta aurrera egiteko euren foru arauak errespetatzeko eta eskubideak eta erabakiak errespetatze aldetik. Hor dekoguz adibidez EH Bildu, Aldugu eta harritzekoa dana ere popularrak. Soek ostera ezaozko neurek Espainiatik neurtzen direla, berdin jakiela eurek foru araba, da, zetako gastatzen dozue dirue, zetako konstituzioak oin zenbat urte erantzunkizuna eta kompetentzia emon gero ez errespetatzeko, zetako egiten ditugu emeko foru arabak. Hori zuen iritzia, eta EAJak betiko lez, ez? Ez bai? Ez, batek daki momentuan ikusiko dugu, baina bai esan genien eta oingoan ere esatera noa, espero dugula eurek egindako foru arauak errespetatzie. Usansolok baldintza guztiak betetze ditugula, ez dugula bat ere inkumplitzen edo, eta horren bestez espero dugula danok ospatzea aurrian. Herria informatuta edukin behar dugu, iraian beste rondatxo bat egingo dugu alderdiekaz, ia hartzen gaituen, abertze asmo, non dagoen jarraipena egiteko, informazioa emote aldera, eta bai, zeo zer egongo da irai aldetik, Usansolotik eta jasoko dozu ez deialdiak. Lo ez gara geldituko. Usansolo!